Datorrela orain, ariketa bera egitera, Beñat Iguara! Lehenengoa Beñat. Egina aldaukazu udarako plana. Oraindik ere asko egin behar lana. Junai nuke urruti utziz atiatama, nekin etor dedila animatzen dana. Bigarrena Beñat. Ondartza omendia zer duzu nahiago. Mendira naio juan, esango det, klaro. Ondartza ere ona, da baino akabo, jubilatuta gero juteko hor dago. Eta hirugarrena eta azkena Beñat. Euskal Herrian ere bada nora joan. Alboko herrian edo ondoko auzoan, beti kanpora beida baino ez gaurkoan, ea aurtengo udara zen uzkua doan.